Gogoan alduzue joan den astean ezagutu genuen Karabentxeleko euskalduna. Pizka bat hitz egiten dut. Ba, euskara ikasteaz gain, irakasteaz ere arduratzen da. Picture show, second balcony was the place. Kaixo Josu, aurreko astean ezagutu genuen Madrilen eta gaur berriro hemen. Nola bururatu zitzaizuen Karabentxelen euskarazko klaseak ematen hastea? Pentsatu nuen zergatik ez, jende guztia ikasten ari dira alemaniarrak, ingelesak, japoniarrak, hizkuntza oso exotikoa, eta, bueno, zergatik euskaraz ez? Zergatik ez, oso galdera ona. Eta zenbat jende biltzen zarete, Josu? Orain 12-13 pertsonak dira gutxi gora bera, eta Josu, eta nungoak dira ikasleak? Madrildarrak guztiak dira, eta, bueno, Malagako neska bat daukagu ere. Eta zergatik nahi dute euskara ikasi? Jende kuriositatea dauka, ulertzea beste hizkuntza, euskara oso zaharra da eta niretzat ederra izan da. Ba, mila esker, Josu, eutxi gogor horri, asko ikasi eta zorte on zuen ibilbidean. Agur! Mila esker, agur, eta arte.